Julenek 10 urte zituela diagnostikatu zioten bere amari bularreko minbizia eta urte bat zuen ondoren galdu egin zuen. Horrek guztiz markatu zuen bere bizitza eta horregatik orain izan inurri proiektuaren bidez minbizia dutenei eta senidei laguntzen ibiltzen da. Gurekin da Julene Ilarramendi. Kaixo Julene. Kaixo. Arratsaldeon. Tira, arratsaldeon. Kaixo. Zuk 10 urte zenituen, zure ama Ebari minbizia diagnostikatu ziotenean, gogoan duzu? Bai, baino ez. Daukat nahiko nahastuta, baino bai gogoratzen naiz. Izan zen, hori. Iguatzen naiz ikastolatik etortzekon, nire amak esan zigula, zeugala titian, bultito bat, etzun kantzer, minbizi erabili, baina hori esan zigun zeukala bultito bat, hilariko zitzaiola, lagundu bergeniola, baina pasako zala. Ez da horren. Adibidez, Aintzanek kontatu du, berak nola transmititu dion jolas moduan bere umei, ezta? Antzeko izan zen, zuen amak ere alako zerbait egin zuen zuekin. Berdina entzura. Egia da esiran peluka jarritzea erabakizula. Ez dakit, nik adibidez, enun nahi nire ama ilegabe ikusi. Ez dakize ez nu nahi. Eta orduan nire amak erabakizun guregatik gehien bat peluka jartzea. Eta jarri zuen, eta egun baten, sartu nintzen bere gelara, eta peluka gabe ikusi nun. Esan, jo, ama, ze guapa zauden. Osea, nire lehenengo erreakzioa izan zen, jo, ze buru boroi, ze guapa zauden. Ez? Eta hortik, erabakizun peluka ez erabiltzea. Ze beretzat, etzan bat erosua. Eta osotasuna berriz ere, aipatzen dugu. Oso baikorra zen zure ama, diozu? Oso. Bai, guri azkenen hori transmititu dugu, nik uste ere horretik nahola hemen, eta hain naizela proiektua burutzen, ze hori geratu zait, beretik hori geratu zait. Eta hasieratik gauzak argi eta garbi kontatu zizkizuen? Bai. Egia da hori, azkenen egia da nire amak 3 etapa bezala izan ditula. Lehenengo urtea bularreko minbizia dukizun. Urte betera tratamendua, kimioa, radioa, dana pasata gero. Hasi zen normaltasunean, eta 5 urte baino pixkal lehenago berriro diagnostikatu zioten bularreko minbizia leku berdinean. Hau da, bultitoa gehatuko zen hor eta reproduzitu nintzen. Orduan, hori erabaki zuten, oraingoan bai bular guztiak kendu, lehenengoan bular zati bat kendu zuten, kendu zuten bular guztia, eta berri tratamendu guztiarekin hasi zen. Eta hori bai, amaiera hona aukizun. Eta atope berriro, eta eski oso txarra naiz datekin, baina bueno. Nahi baldin moduzu momentuz hortxe geldituko gara, gaixotu zen, sendatu zen, gogoan duzu, une hori ere, esan dugu gaixotu zeneko unea ea gogoratzen duzu, baina sendatu zenekoa. Bai, sendatu zen gainain genion, maite zaitut programan sorpresatxo bat, eta horrekin zen pixkat ospature, zenba maite genion esateko guztik, eta hori, azkenen borroka haure pasazula. Guk irudiak dauzkagu, orduan ondo iruditzen baldin bazaizu, eta baietz, esan diguzu, ikusiko ditugu Zuhaitz Gurrutxagak aurkezten zuen, asko maite zaitut programan, Ebari, gure Juleneren amari egin zioten omenalditxoa. Bueno, ama, hau zutako da. Merezizu, ama. Beti da ni launtzeko prestaude eta zuke baitzu ze merezizu, ama. Asko maite zaizugu. Pilo bat, ama. Julene, irudiak jartzearen arrazoia besteak beste, hau delako zuk zabaldu nahi duzun mezua, ezta? Nik beti esatet, hain negar ez dundare, azkenen ustez naturaltasunez hitzein behar deula, eta nik pilo bat falta motatzez, baina egia da, pilo baten ez ikasten ibilbide honetan, eta beak bukatu ezun borroka banik jarraitu nahi, etela borrokatzen. Denok emozionatu gara, ni berzu ere, bai? Zuri
Zer sortzen zaizu horrelako irudiak ikusita? Beldurra. Eta pena. Pena hundia zeba, ama galtzea gauzo gorra da. Baina, bueno, oen dago bera prest guri laguntzeko eta gu bezalako personali laguntzeko eta gauza ederra aida egiten. Izugarria. Ni zoriontzen dut, baina beldurra. Lehen nibesek esaten zigun, berari minbiziak erakutsi diola bizitzen, ez? Iluntasun horrek argiak hobeto bilatzen, ez? Zuri gertatu zaizu, halako zerbait, bizitza beste modu batera aprobetxatzeko edo bizitzeko gogo hori? Egia nik beti esaten dutela azkenenik minbizia ez dutela jasan, orduan ez dakitela beraiek zer bizitzen duten, baina egia da gertutik jaso dutela. Orduan, bai, egia da askotan ez dugula aplikatzen, gehiago aplikatu beharko genukela, ze azkenen beti oso presente dau, aprobetxatu behar, baina gero egia da azken finen ez dugula asko iten. Orduan, baina bai, noski. Orain txazalduko diguzu, izan inurri, zer den? Lehenago Maitane, ari gara hemen esan eta esan, bizitza aprobetxatu egin behar dugula, hortaz ari gara azken finean. Bai, lehenengo zoriondu Julenei, hemen berriro beretzako platoan ez, emozio guztiak berriro azaleratzea eta beste biei ere nibes eta intzaneri, ze beraientzako emozionalki eta psikologikoki naiz eta politxa izan, ez da erresa, baina benetan zorionak hau naturaltasunez hitz egiteagatik ze zuen esperientziak lagunduko digu guri, ze minbizia gure bizitzan dago, orain koronavirusa bezala ez da izkutatzeagatik ez da desagertu behar, bertan daukagu. Orduan, benetan, zorionak gaur platoan azalean ikusteagatik, zuek bizitzen aizeaten mundu emozional guzti hori. Benetan, zorionak, Zorionak. Eta oso ondo Maitane, eta zorionak ematekoa da egiten ari zareten proiektu, ez da? Bestei laguntzeko egiten ari zareten proiektua, izan inurri, konta iguzu, zer da? Bai, izan inurri nahiko berria da, duela urte bete sortu genula. Nik hori behar banekan 2 urte pasata gero zerbait ekiteko ez, nire aportazio txiki bat iteko. Eta, hasieran izan zen, sare sozialetan Instagramian jarri nire historia, ez? Eta esaten nun, nahi nula zerbaitin, eta norbait lagunduko zian, edo zekan ideian bat, zerbaitiko. Eta ez zian, beste lasartear Mirenek, eta elkartu ginen, eta hasi ginen, proiektua nora jungo zen, zingo genuen, eta hasi ginen, eta oain arte. Eta pixkat proiektua azkenen minbizia jasan edo jasaten ari diren familiei, lagunei, ez bakarrik pertsonari bera izik eta inguruko pertsonei laguntza emozional zein ekonomikoa ematea. Ea ekonomikoki oain txasi gala eta ez daukagula nahiko diru, baina gure txikitasunen beti esate dugu azkenen inurri deitzen da. Zergatik inurria? Inurria zeuzkan nire amak hankean tatuatuta. Eta nahi genuen nire amak nire izpaketanik tatuaje bat komunenin. Eta nire amak kimioak inta gomendatu zioten bazpare tatuajek momentu hortan ez ziteko. Eta arru nire baki genuen nire izpatanik inurriak tatuatzen dauzkat hemen. Eta nire izpatuka besoan. Eta gaina inurriaren ez metafora txikia diala, baina danak batea gauza handik diala sortu. Orduan pixkat gure lema hori da. Eta inurriak dira, zuen inguruan dituzuen guztiak, ez da? Intzan ezuk ere inguruan inurritxo laguntzaileak baituzu. Bai, pilo bat. Gaina, momentu hauetan, igual, iruditzen zaizu edo oso zaila da laguntza eskatzea, ez? Ez gaude ohituta esatea, lagunduko diazu hontan edo, eta horrelako momentuak konturatzen zea, jende piloa dagoela zure ingurun, edo zer gauza egiteko prest, edo tratamentuko sesio batera jutea dala 12 orduko egonaldiak dirala, edo daukat lagun bat etxea etorri zala eta tin-tin, aintzan etorri badakit ezin zela altxarein. Sopa bat eta madalena batzuk, ale agur, eta banoa. Edozein laguntza txiki egiteko prest dauden jendea. Eta denak laguntzen dutela. Julene, zuk guri esan diguzu, ez duzula oraindik gainditu amaren heriotza, baina bidean zaudela. Nik uste ez dela inoiz gainditzen. Azkenen niretzat gehien maiten un pertsona da, orduan ez dut gainditu nahi ere ez. Nik beti nire ama presente ukin nahi dut. Orduan, egia da, denborakin asko zobeto zoazela. Denborak nire ustez denbora da danaren klabez. Azkenen denborak laguntzen dizu, eta duela 3 urte, nintzak hemen egongo kontatzen, ezingo nuke, oain, gerozta hobeto. Hori.